misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihotz-urratuak salbatzera bidalia, Erroke jauna. Jesus jauna bekatariei dei egitera etorria, Kristo erroke. Aitaren eskuinan behar zaituguna, Erroke jauna. Erroke jauna. Erroki dakigula jaituko guztiz altsua eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Hoi jaiko muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari betiko bizirako sarrera irekiz. Apalki eskatzen dizugu, ezarraraz dezazula zure errukiaren graziaz, Maritxu zure serbitzariaren izena bizidunen liburuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoloak Filipoarrei egindako gutunekin. Senideo, gu zeruko hiritar gara, eta handik itxaro dugu salbatzailea, Jesu Kristo jauna. Hark antzaldatuko du gure gorputz ezerezau, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez. Gauza guztiak bere menpe jartzeko duen ahalmenari esker. Jaunak esana. Gauza hauek jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari agertu nahi dizkiozu. Bai aita, hala izan dezu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inor semea ezagutzen. Aitak baizik, ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana, nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen ere uztarria, eta ikasi nigandik. Gozoak eta bihotz zapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen arimentzako atsedena. Nere uztarria leuna baita,
eta nire zama adina, jaunak esana. Jesusek mundu hontan eman zituen urtetan erakutsi zuen gizakia modu sakonean ezagutzen zuela. Eta Jesusek erarkizekien gizakiok gure bizitzan gora bera asko ukiritzazkedula eta batzutan nekatuta bezala egon gaitezkela. Lurjoak nekatuta, halako zama sentituz bezala, eta berak guri egindako gonbidapena da zatozte nigana nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituzte. Edozein motibua dela ere Jesusek nahi du beraren gana gerturatu gaitezela, berak bake, atseden eta indar berri horiek eman ahal izateko guri. Eta hitz hauek balio digute mundu hontan gabiltzan bitartean gure bizitzan, genezake, askotan agertzen da, liburu santuetan, gure bizitza dela halako ibilaldi bat bezalakoa, halako erromesaldi bat bezalakoa. Gidean goaz, jaiotzean abitzen gera, eta hor heriotza dugu, esperoan gure helburua hor dugu. Eta mundu hontan hola gabiltza beti, halako ibilbide baten bezala. Eta ibilbide hortarako balio digute hitz hauek. Zatozte digana nekatuok lanpetuok eta nik arinduko zaituzte. Baina bizitzarako balioa digute, heriotzarako are gehiago balio digute. Heriotza beti gogorra baita. Momentu gogorra, momentu zaila, momentu iluna, eta hitz hauek berriz ere Jesusek gogorrezilen dizkigu. Momentu hauetan heriotza gertutik tokatzen zailurarik edo, guri, gutako bakoitzari, badakigu lehen edo berandu aiatuko zaigula, ez dakigu noiz izango den, edo nola izango den, baina badakigu hala izango dela. Eta Jesusek nahi du hitz hauek eukidizagula beti bihotzean. Zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok eta nik arinduko zaituzte. Hoixe da, berak nahi duena. Bizitzan laguntzea, indarra ematea, argitasuna. Hoixe da, gure jaunak beti guk sentitzea nahi duena berarekiko. Gaurkoan, Maritxu despeditzea tokatu zaigu hemen. Bere biziaren kabuan, azken arnasa ematea aiatu zaio. Eta itxaropen sakon horrekin despeditzen dugu. Berak ere, orain entzungo dituela, gure jaunaren ahotik hitz hauek. Zatoz, nigana, Maritxu, eta nik arinduko zaitut. Zure nekeak, zure lanak bukatu dira, eta zatoz nire gana atseden antzera, beti ereko zorionera, hoixe da gure esperantza, Maritxu gure semideak oain entzungo duena. Berak, mundu hontan fedearen bidez ezagutu duena, orain arpegi-zarpegi buruz buru ikusiko duena, egin gintuen jangoikoa. Maritxu aspaldin ezagutu duen, Don Jesusek aurkeztuta, gondi seminarista nintzela, eta emakume jantorra, jendeartekoa, simpatika, bi baino gehiagotan, egon du beragoa, eta gaurkoan despedida honetan pentsatu behar dugu gure irakoekiko harremana, bakoitzak dauken harremana, ez dela heriotzarekin batera bukatzen. La relación que tenemos con nuestros difuntos, como decía, no se acaba en el momento de la muerte, sino que se transforma. Por un lado, tenemos la consciencia de que no somos meramente seres materiales, sino que tenemos también una parte espiritual. Y esa parte espiritual pervive a la muerte. Por otra parte, también nos ha enseñado Jesús que tenemos esperando a ese Dios que nos ha creado y que nos quiere y que es misericordioso, y lo tenemos esperando allá después de la muerte. Por eso nuestros difuntos,
aunque no están con nosotros, y sentimos su ausencia y nos duele el hecho de que no estén aquellas personas que queremos, sabemos que no han desaparecido, que no se han absolutamente deshecho, sino que desde allí donde están pueden seguir también intercediendo por nosotros. Por un lado podemos tener aquellos recuerdos, aquellas vivencias que hemos tenido con ellos, guardados cada uno en su corazón como un tesoro grandísimo. Y por otro lado, también sabemos, los creyentes, que desde allí nos pueden seguir ayudando, pueden seguir intercediendo por nosotros. Eskatzen diegu bada, jangoiko onari, maritxu goiko zeru hartan har dezala. Gure hartzaionak hoxe agindu digu, bere borondatea dela denok han bat egin dezagula berriz ere. Eta handik, zerutik, maritxu gure alde egiten segi dezala. Dios tiene
ager zaitez jauna Maritxu zure zerbitzariaren alde. Eta ehortzi dugun egunean, senide honentzat eskaintzen dizugun bake sakrifizioen bidez, harren eskatzen dizugu bekatu kutsurik, edota giza argalkeriaz egindako utzi gelditu bazaio, garbitu eta barka dezaiozula zure errukiari esker, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuen. Bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztiru beti horri. Zure seme alaben denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten eta horrela bere grina txanetatik askaturik mundu iragarkor honetaz ardura daitezen betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingelu guztiekin batean goresten zaitugu beti eta beti abestu duzugula. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dela. Era berean, afagundoak kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betiko oren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroinarri.
da sinismenaren misterioa. Zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango jauna, mundu guztian zabalduei dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure eta Santorekin, Lorentzio gure gozteanarekin, eta iz gizon guztekin batean. Era berean izango jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, Maritxu eta Beldako guztiak ere. Aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errutizak izkigu arren guztio betiko bizitza eritxe ezagun. Angoikoaren Ama Maria Virginia Doarzoarekin, Adel Senar Jose Santuarekin, San Juan Bautista Republiko Zaindariarekin, San Miguelekin, Apostolo Santuekin eta gizarte guztietan zure adeskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez horrekin eta honengan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bitu gabe esan dezagun. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan ala apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure begatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna
bakea beti zuekin. Eta da zure espirituarekin. Baina zuek bakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko bekatuak entzun duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. See
En la mesa la comida aún caliente y el mantel y tu abrazo mi alegría de volver. Y tu abrazo mi alegría de volver. Aunque dijo se alejara del hogar, una madre siempre espera su regreso, que el regalo más hermoso que a los hijos da el Señor es su madre y el milagro de su amor. Es su madre y el milagro de su amor. Hoy he vuelto, madre, a recordar de cuántas cosas dije ante tu altar, y al rezarte puedo comprender que una madre no se cansa de esperar, que una madre no se cansa de esperar. Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi. Familiari une samin hauetan laguntzera, Maritxu gure senideari azken agurra egitera, eta jangoikoari bere harimaren alde erreguntzera. Muchas gracias a todos los que habéis acudido hoy aquí a despedir a Maritxu, a acompañar a su familia en este momento de dolor y a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma. Eta orain bukatu aurretik azken errestu osoa errezatuko dugu. Jainko alguztiduna zuri otoitz egiten dizugu, mundu hontatik joan zaigu Maritxu zure sarbitzailearentzat. Sakrifizioen bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits bezala piztu eraren betiereko zorionak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin eta zuekin. Beninka zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zerze jaunaren makean. Eskerrak zuekin.